Porque hori osakan 10 da 54 eta gaur 10 da 8 indu. Bai. Egundoko diferentzia dago, eta hori datu azpimarragarria da. Leheno esaten ditu geha marka giruena eta nik uste dut, kanpoa hobek denporta jundianen, oain barrena pixka lantza batzuk hartu izkio, nik uste dut oindik markare harimatzia bada, hola, Ea hori ere osagarri polita izango baita, gaurko estropada honek behar bezalako maila izateko. Hor ditugu donostiarrak, olatu txikiren bat aprobetsatu nahian Claudio Etxeberriaren gizonak, eta jakina, lan berdina egin nahian izango ditugu Oriotarrak eta Santoñakua. Mezu azpimarragarria, Luxiak adirazi diguna, Oriotarrek oso denbora ona egin dutela gaurko honetan, batipat lehen eguneko denbora kontutan harturik. Hor dugu erlojua, 15 minutu eta beste 5 minututako lana izango dute arraularie. Hor dituzue, gorrilaren gizonak, Luis Carril untzia aurrera eraman nahiean, eta hori dugu alata guztiz ere, aurretik, agian Laister jasoal izango dugu erreferentzia berri bat. Bai, Mikel Orozabal. Bai, Txemi. Bai, baditugu dagoeneko horrezko txanda horretako zozketa, baliza zozketa ia dagoeneko egitea, lehendabiziko kaletik Zierbana arituko da, bigarrenetik San Pedro, oraingoan San Pedro hori ezaio lehendabiziko kale hori tokatu, bigarrenean jungo da San Pedroko Libia, hirugarren kaletik Urkirolak eta laugarren kaletik San Juan. Ederki hortxe dugu dato freskua, eta datu honek Luis Mario Lazagasti Luxia merezi du komentario bat. Zer itzi duzu? Bueno, nik uste dut, San Pedro eta bai San Juan libratu ditela ben baliza un hortatik eta nik uste zosketa horrekin baitziela bate azarra egatuko. San Pedro bitikan dihua, San Juan lautikan, eta nik uste dut balizetan aldea hunditik ez dela bilatuko gaur. Ikusiko dugu beraz, agian beldurre gehien ematen zuen kalea lehenengoa zen, eta ez dakit Zierbenakoek zer egingo duten hortik. Eta orain ikusi ahal izan dugu, Orio eta Donostiaren arteko diferentzia ez dela hain handia. Txalupa bete hola ikuste da, bentipentzia dela, eta hain hemendik aurrea, indarrez zein hobeto datorren, lantza pare bat hiru bat hartzeko, uste horrek erabaikiko dula gaurko estropa. Eta amazei palada hartu dizkiot orantxe gorriak idatutako untziari, hor duzue Claudio Etxeberria, bandera ugari irabazitako gizona dugu, eta ikusten duzue, nora doan, lasai, bere mutilei esportzu berri bat eskatuaz, eta hor dituzue baita ere Oriotarra. Pantailaren azpikaldean hementxe dituzue, eta azten nolako azpik txampa izan daiteken bi untzi hauek eskainiko digutena. Untzi batetako diferentzia Oriotarren alde, eta badago bai hemen burruka latza. Aurretik ditugu Oriotarrak, eta 4-5 segundutara Donostiarra. Bizkat atzerago, Santoñakoak ditugu. Santoñakoak beste 5 edo 6 segundu, orain ikusi dugu baduela bai 2 edo 3 untzitako diferentzia Donostiak Santoñaren aurretik, baina burruka konsolazio txanda honetan lehen posturako dago. Hor duzu erreferentzia, ongi ikusten da Oriok baduela oraindik bai abantaila bikain bat, bigarren Donostia eta hirugarren Santoña, posizioak ongi finkaturi. Hor dituzue Oriotarra. Txalo artean orantxe zartu dira baian untziak, Oriotarrak aurretik, Elizalde patroiaren agindutara, eta atzean Santoñakua. Eta 17 paladatan ditugu Oriotarrak, eta bigarren postuan Donostiarrak. Hor duzue Claudio Etxeberria, eta Santoña atze.
Gogor ari dira Donostiarrak zerbait egin nahian, baina ez dut uste gaurkoan garaipena lortzeko zereginik dutenik. Orio geroz eta hobeto ari da, eta Donostiaren helburu izango da zelkapen nagusiko 5. postu hori mantentzea agia momentu honetan usia. Bai, bueno, hemen pasadan gu gauden aurrera ontatik bat 8 segundo labantaila basudan Oriok. Baina nik uste dut hortikan barru ez dut asko gehiago kenduko eta, bueno, mantenitzeko beti izango dula. Hor duzue beraz, hori aurretik, 2. postuan Donostia eta 3. Santoña. Lehen jardunaldian Donostiarren denbora Oriotarrena baino hobeagoa izan zen. 21 minutu 2 segundu egin zituen Donostiak, 21 minutu 17 segundu oker espanago Orio. Eta beraz, diferentzia 15 segundutakoa. Hor ditugu, untziak azken alegin egiten. Hor duzue, Oriotarren untzia. Azken txampa bizian Oriotarrak. Hor dituzue, Elizalderen gizona. Posizioak ongi finkatuak ditugu, 2. Donostia eta 3. Santoña. Oraintxe, 43, agian 44 Oriotarrentzat. Hemen datorre Donostiarren Luis Karel untzia, eta 11 segundu. Beraz, zailkapen nagusian, postu